Gernika Lumoko Udalak eta Gernikako Merkatarien Elkarteak hitzarmena sinatu dute Nik Gernikan merkataritza bonoak argitaratzeko. Eta dendak eta tabernak, herriari bizimudu emoten ze. Da, kabuko hilebi baina guiauen zarratute egon die. Da guk, gure dune, da, jenti animeu, Gerniken erosten eta konsuma etxen. Da horregaitxik, imintzen duguz, honek 1.000.000 euroak bonoatan, herrizen barruen, erosketak itxeko. COVID-19 pandemiaren ondorio, herriko hainbat denda eta taberna euren ateak itxi behar izan dute konfinamendua iraunduen bitartean. Orain, pizkanaka normaltasun berria esaten zaion egoerara goazen heinean, 1.000 euroko dotazioa jarri du udalak, ostalari eta dendariei laguntzeko bono honeekin. Lau bono mota dire, 3 ostalaritzari zuzendurikoak eta bat merkataritzari zuzendurikoa. Merkataritzari zuzenduriko bonoak denda bono izena eukiko deu, eta denda bono honek 30 euro balizoko dutxuz, baina herritarrak bono hori hartzerakoan edo erosterakoan 20 euro emongo dutxuz. Esan bono hau beste hilapaindegi eta dendatan erabilialko dela, eta mota honetako 6.600 bono aterako dire. Ostalaritzari laguntzeko bonoak, ez daute moden 3 motatako dire, lehenengue menu bonoa, menu bonoak 10 euroko balizio eukiko dau, baina erosliek 7 euro gaitxi lortuko deu, eta bere erabilpena zein izango da, Gernikako jatetzeetan, bai menure edo kartara, edo bai bazkaltzeakoan edo afaltzeakoan, erabilialko dau. Eta bono mota honen, 3.000 unitate atarako dire. Urrengo bonoa, gourmet bonoa, honek 5 euro balizoko dutzuz, baina herritarrari 3 euro kosteko jakoz. Bono honega zer erosialko deu herritarrak, taberna eta jatetzetan, bokadillo, hamburguesa, pizza eta rasiñoek eta alako gauzetan erabilialko deu, eta gourmet bono deituriko 3.676 ale atarako dire. Eta ostalaritzari zuzenduriko azkenengo bono izango zen pintxo bono. Pintxo bonoa esan 10 azalduko dire pintxo bonoak, honen balizoa 15 euroko izango da, baina erosterakoan erosliek 10 euro baino ez dutzu zemon biko, eta honekaz 10 euro gaitik 10 pintxok erosteko balizoa eukiko daen 10 bono jasoko dutxuz. Esan azpimarratu honetan, pintxo bonetan 10 pintxo horrek ez diela janbier egun bardinien, ez da taberna bardinen bez, eta banan erabiltzaile nahi daben moduen erabilialko da bezala. Pintxo bonoak zenbatu ezkero, 34.000 pintxo bono aterako dire. Totalien, bai merkataritza, ostalaritza bono hauek batu ezkero, dekogun bono kopuru dutela 47.276 bonokoa da. Eta lehen esan dute moduen, bono hauen garapenien, udalak 1.000 euroko diru dutazioa jarriko deu, eta Gernika Lumoko ostalaritza eta merkataritzan erabilialko da. Ikusi dugu, 430 denda baino gehiagotan erabilialko dira. Gernika Lumoko 430 establezimentu, denda, ostalari eta barretan. Bonoak salgai dagoz turismo bulegoan. Bertara hurbiltzen denak mota bakoitzeko 2 bono erosi ahal izango ditu. Bonoen salmentaren kontrola eroateko nortasun agiria erakutsi beharko du erosleak. Turismo eta merkataritza zinegotziak gaineratu duen moduan, bai gernikarrek eta bai inguruko herrietatik datozenek erosi ahal izango dituzte bonoak. Merkatari elkartearen aldetik konfidantza osoa erakutsi dute ekimen honengan, batez ere aurreko antzeko esperientzien arrakasta kontuan izan da. Ekonomikoki suposatuko duen bultzakadaz gain, bono honek herriko establezimenduetan erosteko kontzientzia sortuko dutela azpimarratu du Gaizka Amunategik Merkatarien Elkarteko presidenteak. Merkatarien Elkartean ziur gaude ekimen hau oso onuragarria izango dela Gernika enpresa guztientzat. Egoera larria dela dano dakigu, baina dano batera lan ekin eskero, egoera honetatik ateratzea lortuko dugu.